Bai, arratsaldeon, gaur berton bildu gara 2026ko ekainaren 25ean arratsaldeko 7 dizela udalaren ohiko bilkura egiteko. Etorri sarienok honakook sarie. Unai, Pepi, Iker, Aritza, Amets, Irati, Gorka, Bego, Naiara eta Javi. Beharrezko quorume dauenez organoa eratutzat hartzen da. Aztergaiak hurrengoak dira. Lehenengoko puntua, 2026ko maiatzaren 25ean egindako ohiko bilkuraren akta onetzi hala behar balitz. Ekarpenik edo galderarik honen inguruen, ez dagoenez 2026ko maiatzaren 25eko akta onartzeko aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntue, alkatetzaren dekretuen berri ematea 2026ko 222tik 303. 222. Hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren likidazioak onartzea. 223. Surf eskola jardueren lizentzien esleipen proposamena eta valorazioa onartzea. 224. Aurrekontuaren kreditu aldaketa onartzea. 225. 2025ko aurrekontuaren likidazioa onartzea eta kreditu gerakinak gehitzea. 2026 obligazioen ordainketa onartzea. 227. Eraikin baten patologiak zuzentzeko, eraberritzeko eta erabilera aldaketa egiteko obra lizentzia. 228. San Jose nekazaritza azokako ekoizleei diru laguntzak ematea eta gastua baimentzea. 229. Zehapen espediente baten instruktore kargu betetzea eta berria izendatzea. 230. Eraikin bateko obren amaierako dokumentazioa eta likidazioa onartzea. 231. Obligazioen ordainketa onartzea. 232. Bide segurtasuneko arau hausteengatik premiamendupeko zordunen zerrenda onartzea. 233. Obligazioen ordainketa onartzea. 234. Sukaldea komunak berokuntza eta pintura eraberritzeko obra lizentzia ematea. 235. Obrak egiteko eta terrazak izteko lizentzia eskaera ukatzea arau subsidiarioak ez betetzeagaitik. 236. TAO zerbitzu publikoaren adjudikazioa jertek enpresari esleitzea. 237. Urdaibai Eskubaloi taldeari hondartzan txapelketa antolatzeko baimena ematea. 238. Musikale elkarteari bakio kantari eguna eta herri bazkaria probalekuan egiteko baimena. 239. Hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren likidazioak onartzea. 240. Nominak ordaintzeko ebazpena. 241. Kale garbiketa indartzeko zerbitzuaren kontratazioa presero enpresari esleitzeko proposamena egitea eta dokumentazioa eskatzea. 242. Ohiko bizileku ez diren etxebizitzei ondasun higiezinen gaineko zergan errekargua ez aplikatzeko eskaerak eta ebazpena. 243. OHZ zergan egindako obari energetiko, sozial eta etxebizitza programen onarpenak. 240. Hirilurren balio gehikuntzaren ganeko zergaren likidazioak onartzea. 245. OHZ zergaren 150%ko errekargua aplikatu beharreko higiezinen zerrenda zehaztea. 246. Teka elevator enpresari kontratu txikia esleitzea udaleko igogailuaren akatsak konpontzeko. 247. Etxebizitza batean baimenik gabeko obrak egiaztatzeko eta informazioa eskatzeko errekerimendua. 248. Bakio surf taldeari surf eta skate eguna 2026 kirol ekitaldia antolatzeko baimena ematea. 249. Hirilurren balio gehikuntzaren ganeko zergaren likidazioak onartzea. 250. Obligazioen ordainketa onartzea. 251. Udaltzain lanpostua ordezkapen bidez betetzeko bitarteko funtzionario bat izendatzea. 252. Udaltzain laguntzaile bat bitarteko funtzionarioa izateari ustea epea amaitu delako. 253. Udaltzain laguntzaile bat bitarteko funtzionario izteari ustea epea amaitu delako. 254. Obligazioen ordainketa onartzea. 255. Suspertzaile kulturalaren lanpostu aldi baterako betetzeko hautaketa prozedura hastea.
256, eraikin publikoen garbiketa zerbitzua kontratatzeko espedientea eta baldintza agiriak onartzea. 257, ekitaldi batean janari furgoneta bat jartzea baimena ematea. 258, udan udaltzaingoaren zerbitzua indartzeko udaltzain laguntzaile bat izendatzea. 259, udan udaltzaingoaren zerbitzu indartzeko udaltzain laguntzaile bat izendatzea. 260, obligazioen ordainketa onartzea. 261, kaleko postu bat jartzeko baimena ematea. 262, kiroldegiko aparkalekuan izandako eroriko baten ondoriozko ondare erantzunkizuneko espedientea onartzea eta kalte ordaina aitortzea. 263, baserri bat birgaitzeko hirigintza lizentzia. 264, osasun zentroan mantentze gastuak konpentsatzeko klausula gehigarria onartzea. 265, kredituak aldarazteko espedientea onestea. 266, Euskal Herriko Sur Federazioari Euskal Bodi zirkuitua antolatzeko baimena ematea. 267, kale garbiketa indartzeko zerbitzua presero enpresari esleitzea. 268, Plentziako piraguismoa kiroler elkarteari 20. Euskadi Itsas Kaiak kopa egiteko baimena ematea. 269, eraikin batzuen fatxada eta estalkia birgaitzeko obra lizentzia. 270, obligazioen ordainketa onartzea. 271, izar txiki abesbatzari kontzertu baterako udal materiala lagatzea. 272, alaitasunaren eguna ospatzeko baimena. 273, lotu elkarteari probalekua erabiltzeko baimena. 274, mugaz ekimenari probalekua erabiltzeko baimena. 275, trafiko zehapen espedienteetan interesdunek aurkeztutako alegazioak ezestea eta isunak berrestea. 276, obligazioen ordainketa onartzea. 277, Unidad Norte Limpiezas enpresari kontratu txikia esleitzea udal pabilloian brigadako komunak garbitzeko. 278, Unidad Norte Limpiezas enpresari kontratu txikia esleitzea gure etxeako instalazioak garbitzeko. 279, konposta behatzeko zerbitzuaren kontratu txikia esleitzea Bermicam Soluciones del Compostaje SL enpresari. 280, udako hilabeteetan turismoko langileak indartzeko zerbitzuaren kontratu txikia alaiki zerbitzu giza kulturalak enpresari esleitzea. 281, hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren likidazioa onartzea. 282, Bakioko kiroldegiko gimnasioan izpilua instalatzeko zerbitzuaren kontratu txikia esleitzea Hilario Lasa Lauzirikari. 283, musika irakaskuntzen udal zerbitzuaren antolaketa eta funtzionamenduaren instrukzioa onartzea. 284, Bizkaiko bertsozale elkarteari kontratu txikia esleitzea Bakion bertsolaritza eskola eratzeko eta euskararen sustapenari begira aholkularitza lana betetzeko. 285, erabilitako olioa bildu eta kudeatzeko eta makinak mantentzeko zerbitzuaren kontratu txikia esleitzea. 4 Oil Iberia SL enpresari. 286, egoitza batera ambulantzia sartzeko seinaleak jartzeko baimena ematea residentzia Suetxe Bakiori. 287, osasun integraleko bigarren jardunaldiak egiteko udal baimena. 288, herriko abadea izandakoa omentzeko bazkaria antolatzeko baimena. 289, polizia hautaketa prozesu bateratuak kudeatzeko gomendioa polizia eta larrialdietako Euskal Akademiari egitea onartzea. 290, Gira Musikaz enpresari kontratu txikia esleitzea Bakioko 51. Open Kiroleta txapelketarako megafonia zerbitzua emoteko. 291, ikasturte amaierako eskolako jaia ospatzeko udal baimena. 292, lanbideren enplegu programaren babesean kontratatutako zerbitzuan hitzetako peoien bi kontratuen luzapena onartzea. 293, baliabiderik gabeko pertsona baten hileta zerbitzua eta lurperatzea bermatzeko administrazio espedientea hastea eta gastua baimentzea. 294, Doniene egunaren bezperako jaia ospatzeko baimena. 295, Sur
6 Elezalde sektoreko urbanizazio jarduerako programaren aldaketa behin betiko onartzea. 296, Campus enpresari Panda antivirus informatika zerbitzua urtero mantentzeko kontratu txikia esleitzea. 297, lur zati pribatu batean janari furgoneta jartzeko baimena ematea. 298, gastu kreditu partiden arteko transferentzia bidezko kreditu aldaketa. 289, 300, 301 eta 302, Bakioko hondartzan surf eskolak emoteko lizentziak. 303, Jataondo landa garapeneko elkartearen eta Bakioko udalaren arteko hitzarmena luzatzea. Dekretuek horrek biez, galderarik edo komentariorik ez badauen, dekretuen barri emonda geratuten da. Urrengoko puntue, 3. puntue, ala badagokio, 2025-2026 ikasturtean euskara ikasteagatiko diru laguntzen deialdia eta oinarriak onartu. Bueno, nada kargune da urtero lez euskara ikastagati diru laguntza emoteko deialdize. Orduen, dotazioa 2.000 eurokoa izango da, aurrek urteetan ez dalako, neko izen dalako horregaz. Eskaera gehiagokiko bagenke, egongo gendun partide edo egongo gendun aldarazpen bat, baina, 2.000 euroko diru zainpeta inda. Eta gero, jasotzaileak edo jasotzeko baldintzak, urtero lez, Bakion erroldatuta egotea, gitxienez 195 asistentzia izatea klaseetan, eta Bakioko udalarekin zorrik ez izatea. Orduen, gehien ez emoten dana da matrikularen 130 edo matrikula egiten bada leku garestia batan 110 euro da. Emoten dana gehien ez. Orduen, EPEA eskaerak egiteko urrizen 30 arte luzetuten dugu. Orduen, jasotzen direnean edo EPEA bukatzen denean, euskera teknikarizekin godeu txosten bat, baloretan, nori bai eta nori ez. Eta karriko dugu plenora. Galderarik edo ez badauen, 2025-2026 ikasturtean euskara ikasteagatiko diru laguntzen deialdia eta oinarriak onartzearen aldeko botoa, aho batez. 4. puntue, ala badagokio Bakioko 2027ko toki jaia onartu. Hemen planteatzen duguna da 2027ko toki jaia, San Jose izetea, datorren urtien ez delako jai, eta beti eindalez, San Jose jai ez danean, guk plenoan edo soko bilkuran berari emoten dako lehentasun. Orden proposamena hori da. San Jose izatea, 2027ko tokiko jaia. 2025ko martxoaren 19 San Jose eguna Bakioko udalerriko tokiko jaiegun izendatzea, erabaki honen berri ematea Eusko Jaurlaritzako sail eskudunari, 2027ko urteko lan egutegian sartzeko. Aldeko botoak, aho batez. 5. puntue, ala badagokio Bakioko udalaren herri basoetako lurrak erabiltzeko emakida arautzen duen ordenantzaren aldaketari hasierako onespena eman. Aspaldi, edo aurten, lehenengo sektorea suspertzeko lan maila eratu gendun, eta orduan, lan maila horretan eskatu dozkuen geuzetariko bat, edo urten dan gai bat izen da, udalak dekozen herri basoen ordenantza barriztutea, eta gaur egun egon aldiren, edo sektorea suspertzeko egon aldiren proiektu barrizek, barrizeri bide emoteko aukera sartzea ordenantza honetan. Orduen, lanketa eginda lan mahai horretan, gero badekogu lan mahai horretatik aparte, beste mahai bat gauzena Jataondo, EAJ eta EH Bildu, eta mahai hori dinamizatzen duen
elkartea, eta bueno, hor, planteamentu bat egin zen, ekarpen desberdinek jaso genduzan, batez BAJak egindakoak, eta orduan danak englobatuta, dakarguna osoko bilkurara da, ordenantza hori hasiera baten onartzea. Orduen, hor planteatzen dena da, lagapenak egiten dire, bai, pertsona fisikoeri, eta bai, aukera emoten dako bebai, bakioko elkarte desberdinei, irabazi asmobako elkartei bebai, bidea zabaltzen dakie, lur horietan, aktibidade bat, interes orokorreko aktibidade bat egiteko. Orduan, hori da nagusi zena, bai agero aukera emoten dako bebai udalari eta bai Uribeko eskualdeari, jata ondoren bitartez, interes orokorreko proiekturen bat instalatzeko aukera, lur horrek ematea proiektuak instalatzeko. Beti be, lehenengo sektoreari lotuta, elijadura burujabetza ardatz izan da, eta, apurbet, lehenengo sektorearen suspertzean. Eginda nahi zen da, partzelak gaitasun agrologikoaren arabera sailkatu dire, dekogu zen herri baso horretan badauz batzuk partzela agrarioak izan aldirela, eta eginda nahi izan da kategorizatu. Gaitasun agrologiko hori kontutan hartuta. Orduen, 3 kategoriatan sartzen da, batetik kalitate handiko lurrak, kalitate ertaineko lurrak eta kalitate baseko lurrak. Ordenantza irakurrita, zehaztasun gehiago ataraldire, baina holan labur bilduta, esan alda kalitate handiko lurren helburua dela proiektu barriak instalatzea, batez be, barazki eta frutarbolak jartzeko, kalitate ertainekoak izango dire era tradizionalean landu diren lurrak izango ziren, bai frutarbolak eta tradizioz bakizon landatu diren espezie desberdinek edo lantzeko. Eta hor deko guz, bai esparragoak, bai zitrikoak eta bai maztientzako lurzoruak izango ziren. Eta gero, kalitateko basuko lurretan, hor planteatzen dena da, abeltzaintzari lotutako proiektu desberdinek instalatzea. Eta hor, hitz egiten dugu abeltzaintza diversifikatuaz eta silbopastoreoa martxan ipinteko proiektuez. Orduan, 3 kategoria horrek ukiko duguz, gero, kontutan izan behar duguna da, udalak ordenantzan bai esartzen deuzela irizpide batzuk kontutan izango direnak proposamenak egiten dituzten pertsona zein elkartek kontutan ukiteko, eta hor, balorazioa irizpideen artean planteatzen da lehenengo sektorean dedikazioa eukitea, produzitzeko teknikak bebai baloratuak izango dire, batez be, esto ekologikoari emongo dako lehentasune, beste ezer albo batera itxibarik, diversifikatutako proiektuak izatea, ekintzailetza bebai irizpide moduan planteatzen da, genero ikuspegia esarriko da, eta emakumezkoi lehentasuna emongo dakie instalatzerako orduan, egoera ekonomiko sailean dauzen pertsonei bere lehentasuna emongo dake, lehentasuna emongo dako kooperatibismoari, bakion edo eskualdean dekien errotzeari bebai, eta ekonomia zirkularra sustatzeari bebai. Kontutan hartu behar duguna da, naiz eta guk ordenantza horren bitartez arau batzuk onartuko duguzan, gero deialdia ataraterako orduan, pliego edo oinarri batzuk, oinarri espezifiko batzuk, onartu beharko duguz bebai, partzela horrek enkantera atarateko. Eta gero, azkenengo labur biltzeko kriterio moduan, udalak epe batzuk, lagapen hori egiteko epe batzuk jartzen dutuz, orduan, lur kategorian arabera urte desberdinak izango dire, batzuk dire 3 urte, beste batzuk 9, beste batzuk, eta beste alde batetik lur horrek lagatzeagatik
pertsona fisikoak edo elkarteak diru bat edo kanon bat ordaindu behar izango dugu. Orduan, hau da, araubide orokor bat, eta gero, partzela honek enkantera atarateko, oinarri batzuk onartuko dire, eta oinarri horrek bebai, adostasunetik edo planteatuko dire. Onesteko prozedura, hasierako onespena Bizkaiko aldizkari ofizialera bota bide, iragarkia 30 laneguneko epien alegaziorik aurkeztu ahal esateko gudauenak, ez badagoen alegaziorik jarraien behin betiko onartutzat emoten da, eta indarrean sartuten da Bizkaiko aldizkari ofizialera testu osue botata, publiketa eta handik eta 15 egunera. Galderarik ez badauen, bozkatzera pasako. Ni gehitu guri zen dut bakarriz, ondoa saldu dauela ametxe, labur baten esan da, guk gure duguna da, hau esplotazio barrien zerbitzura ipiniko dan tresna bat izatea. Horren, jenteak aditu daiela, eta espero, edo itxaroten dugu, landa garapen sektore horretan lan egin, edo ingurumen arloan lan egin gura dauen nonor baldin badau, babestuta sentitzea, gure partetik, eta hori da gure lehenengo edo helburu printzipala. Bakioko udalaren herri basoetako lurrak erabiltzeko emakida arautzen duen ordenantzaren aldaketari hasierako onazpena ematearen aldeko botoak, hau batez. 6. puntue, hala badagokio Zubiaurrealdeko urbanizazio proiektua behin betiko onartu, behin eta alegazioak ebatzita. Zubiaurrealdeko proiektua behin-behinean aprobazanean, jendaurreko epean alegazio bat egon zan. Bertan, eskatzen dana, Bakioko udala eta alegatzailearen arteko judizioz kanpo sinatu zan akordioan batzen dana, Zubiaurrealdeko urbanizazio proiektuan agertzea da. Beraz, proposatzen dana da alde batetik alegazioa onartzea eta 2 puntotan bozkatuko, galderarik edo ez badauen, punto honen inguruen. Lehenik, alegazioa onartzea eta horren ondorioz, behin betiko onartutako proiektuaren jardun eremutik kanpo ustea aritzeta jabetzaren egon mendebaldearen ondoko eremua judizioz kanpoko hitzarmenean batzen zan moduen. Aldeko botoak, hau batez, eta horren alegazio hori ebatzita, proiektua behin betiko aprobatzea eta Bizkaiko aldizkari ofizialean onarpena publikatzea. Aldeko botoak, hau batez. 7. puntua, hala badagokio 289. dekretua berretsi. Bakioko udalak, polizia eta larrialdietako Euskal Akademiari egindako kudeaketa gomendio materiala onartzeko. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak 7. baterako deialdia egingo dabela jakinarazi digu. Horren ondorioz, RPT-ko 26. lanpostu hutsa betetzeko tramiteak egin ahal izateko Segurtasun Sailetik bidali daben enkomienda edo kudeaketa gomendio materiala sinatuta bidali behar zen ekainaren 15-erako. Dekretu bidez sinatu zen, baina bi administrazio arteko hitzarmena danez plenoek baimendu behar izan da. Beraz, plenora berresteko dakargu. Proposamena, galderarik ez badagoen? 289/2026 dekretua berrestearen aldeko botoak, hau batez. 8. puntua, hala badagokio 303. dekretua berretsi. Jataondo landa garapeneko elkartearekin sinatutako hitzarmena luzatzeko gehigarria onartzeko Next Generation funtsena. Hemen, kasu bardine, 2027ko otsailaren 28 arteko luzapena egiteko aukera dago, hasieran sinatu zen
hitzarmenean. Ekainaren 25 baino lehen bidali behar zan luzapen hori sinatuta, dekretu bidez eginda, beraz, plenoak berretzi behar dau dekretua. Galderarik ez badauen, 303/2026 dekretua berrestearen aldeko botoak, aho batez. Bederatzigarren puntua, hala badagokio, animaliak edukitzea eta babestea arautzen duen ordenantzan ezarritako zehapen eskumenen eskuordetzea berretsi. Hemen planteatzen duguna da, gero rauta batez be txakur gizaudeku herri zen, eta horrek elkarbizitzan arazoak edo arau hausteak dakaz. Orden konturatzen gabizena da, guk badekogu legeak esaten deu, plenoak berretxiez, plenoak erabaki bar deuela santzino grabeen inguruan, baina gure ordenantzak bai izten deu edo alkateari emoten dutxo eskumen hori. Orduan, guk planteatzen duguna da, plenoak alkatetza dekretu bidez izun edo santzino grabiek erabakitzeko eskumena emotea, batez be, prozedura administratiboak arintzeko, plenoak eskolapsetako, eta batez be, guk hau planteatzen dugunean da, zer dire, zeintzut dire horrek, ez? Zeintzut dire egoera larrizek. Claro, txertoa izipintea ja larritzat hartzen da. Txakur bat solteroatea larritzat hartzen da. Txipa ez eukitea larritzat hartzen da. Orduan, egie da, prozedura administratibo honek deki instruktore bat, eta hemen da, bai, idazkarizek parte hartzen deu, eta baita udaltzainek bai. Orden, txiparik txakur betopetan deuren bakotxien, plenora etorri berbagara, santzino hori ratifiketan, pentsetan dugu soramena izango dela. Orden, planteatzen duguna da, bide emoten dozkun, ordenantza bide emoten dozku, esku ordetxe hori eman, alkatetza dekretuz egin alizateko, baina, gardentasun printzipioa bebai jarraituz, azkenien alkatetza dekretua erabaki beda, espediente bateko, instruktore bateko, gardentasun ezer baten da, baina, ikusten badozue, koordinazio bileratan, edo egin aldogu, larri guztizen errepaso bat, edo erabakize hartu aurretik, danon artean konpartidu, uste dugu, agilizeko dugula askoz begeiau prozedura administratiboa. Ez dakit ondo esan bada. Orden horregaiti dakargu esku ordetxe hau plenora. Alderarik edo bazien. Proposamena da, 9/2022 legearen 57. artikuluak ezartzen duenaren arabera, udalbatzaren titulartasuna aitortzea larritzat hartzen diran arau usteen zehapenak ezartzeko. 1/2023 legearen 1.6 artikuluan eta 40/2015 legearen 9. artikuluan ezarritako eskuordetzea ahalmenaren arabera, larritzat tipifikatutako arau usteen zehapenak ezartzeko eskumena alkate udalburuari eskuordetzea berrestea eta mantentzea. Eskuordetza hau udal ordenantzaren 32.5 artikuluak ezartzen duen moduan mantenduko da. Eta erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udal webgunean jende guztiak horren barri euki daian publikatzea. Aldeko botoak, hau batez. Eta azken puntoa, eskaerak eta galderak. Ezer ez badagoen, amaitutzat emongo zailue, arratsaldeko 7:00 erdizetan.